Bai, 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 bai. Kaixo. Berriz? Kaixo. Vale, ondo. Bai? Ondo entzuten da? Zuk esan? Bale, horrela ondo? Bai. Bueno, arratsalde honen hori, badirudi jadagoneko lanak gaukula, ordua ere bada. Beraz,
Hasi baino lehenago, osoko bilkurako gai zerrendarekin hasi baino lehenago, gaur badaukagulako nobedade bat Tolosako pleno areto honetan, eta da izendatu berri den idazkari berria daukagula gurekin, Begoña Garmendia da bera, beraz ongi etorria eman nahi nioke, gainera uste dut oso une egokian datorrela Begoña, azken aldiotan lege arau eta administrazio neurri aldaketa handia datozelako, eta etorkizunean ere badatozelako hainbat. Espero dut gurekin gustora egotea Begoña, guk hori nahi genuke behintzat, eta ja bide batez baita ere eskertu nahi diot Begoña etorri bitarteak Karmele Kontrerasek bete ditulako idazkari lanak, beraz berak egindako lan guzti horrei ere eskertu nahi nuke. Eta ja dagoeneko gai zerrendarekin hasiko gera. Bueno, arratsalde on denoi, eta mila esker, gizue nire idazkaritzako ateak irikita egongo direla denentzako, eta holaxe. Gai zerrendako lehenengo puntua izango da 2017ko urriaren 31ko ohizko osoko bilkurako akta onartzea. Gai honi dagokionez matizazio bat egin behar dut, zeren 3. orrian azken aurreko paragrafoan agertzen da KPI-a 107, KPI-a 1,1,7. Adierazi behar dela eta zuzenketa txiki horrekin onartzen baldin baduzue behintzat. Orduan, ados zaudete danak, hau batez? Bigarrengo puntua izango litzateke Euskal Autonomia Erkidegoko administrazioaren eta Tolosako udalaren arteko lankidetza hitzarmena onartzea, informazioaren, administrazioaren eta kudeaketa elektronikoaren esparruko zerbitzuak elkarri emateko. Puntu honi dagokionez, nik emango ditut azalpenak, zeren da gai administratiboa batez ere, dakizuenez, 2019/2015 lege administrazio prozedura arautzen duen lege berria indarrean sartu zenetikan, herritarrek eskubidea daukate beraien eskaerak eta beraien tramite guztiak era elektronikoan egiteko, baino horretarako bai administrazioak egokitzapen lanak egin behar ditugula. Horretarako ezinbestekoa da administrazioen arteko informazioa, datuak, agiriak eta bar elektronikoki transmititzea edo lortu ahal izatea herritarrak molestatu gabe azken finean. Lege honen ezarpen data muga daukagu 2018ko urriaren 2an. Ordurako ja tresna guztiak martxan eduki behar ditugu azken finean administrazio guztion artean daukagun informazioa trukatu ahal izateko. Baita ez bakarrikan Eusko Jaurlaritzarekin, baizikan baita ere Estaduko administrazioarekin. Hitzarmen honen bitartez posibilitatzen da elkarlan marko hau eta administrazio ezberdinen arteko elkarlana azken finean gure arteko informazioa trukatu ahal izateko eta herritarrek azken finean eta oraindikan poliki-poliki, baina egunen batean behintzat ekarri behar ez izateko udaletxera gure eskutan, administrazioen eskutan dagoen informazioa. Horretarako da. Azkenen administrazio ezberdinen arteko lankidetza balio badu gehiegizko burokratizazioari aurre egitea, azkenen posibilitatuko digu herritarrei zerbitzu hobeago bat ematea eta baita ere udal barruan funtzionamendu hobeago bat izatea, ez? Eta inorrek konsiderazioaren bat egin nahi duen aurrea da. Ados zaudete hitzarmenarekin? Hau batez orduan. Hirugarren puntua da, itxitako ekitaldiko faktura baten onarpena. Hor gelditu zen 2016ko ekitaldiko ordainagiri bat pendiente, eta beraz itxitako ekitaldia danez plenotik pasatu behar da, bere onespena.
Bueno, ados zaudete? Bale. Laugarrena, hainbat lanpostuen balorazioa onartzea. Kasu honetan, pertsonaleko batzordearen irizpenak esaten duena da, udal honetan bazeudela hainbat lanpostu baloratu gabe, azkeneko hilabete hauetan lanpostu horien balorazioa onartu da, egon da baita ere epe bat alegazioak aurkezteko, alegazio horiek batzordeak kontratatutako enpresaren aholkua edo irizpidea jarraituz ez zituen onartu, eta plenora ekartzen dena da lanpostu horien balorazioa, eta horrekin lotuta baita ere udaltzaingoarekin bere egunean onartutako akordioa agente guztien ordainsariak berdintzeko. Hori da proposamena. Bueno, Begoñak aipatun bezala gaur ja onartuko jan lanpostukin bukaeran nolabait ematen zaio 2003an hasi eta 2005an onartu zen udaleko antolaketa eta lanpostu baloraketei. Orduan baloratzeko gehatu ziren zenbait postu eta tarten sortu jan postu berriak onartuko dira gaurkoan. Kasu honetan, udal gobernuaren aldeko botuekin onartuko jaz, EH Bilduko kideok gaiari dagokionean abstenitu ingo geha, batzordean abstenitu ginen bezala. Behin baino gehiotan alde batetik aipatu izan du deulako gure ustez udalak antolaketa osoaren berrikusketa bat egin beharko lukela. Azkenen esan bezala 2003an hasiera eman zitzaion prozesu hortatikan urte asko pasaialako, eta nolabait ere ikuste deulako lanpostu guztiek beharko luketela alako berrikusketa hori. Horretaz gain, aztertuak izan dien lanpostuak betetze dituztenen alegazioak idatziz jaso diteunen, eskatu genuen guk erabakia hartzeko beharrezko ikuste genula afektatu horien ahotik entzutea beraien arrazoiak, Jurramendiko lanpostu baloraketa intzanen ala intzalako aukera eskainiz, mintzat ahoz azaldu eta guk ere erabakia hartzeko informazio euki genezan, ere ezezkoa erantzun zitzaigun. Ondorioz guzti honengatik abstenitu ingo beha. Adirazidan bezala, urte honen hasieran erabaki gendun udaleko lanpostuetan bazeudela lanpostu batzuk baloratu gabe zeudenak eta hori egin behartzela, eta bazeuden beste bi lanpostu funtzioa aldaketan nabarmena izan zituztenak eta horiek ele baloratzeko zeudela eta horri heldu zitzaion. Balorazio LKS enpresak egin du, prozedurak agintzen duen bezala behin balorazioa jasota izan dute alegazio epe bat, bere iritziak emateko eta gero alegazio horiek erantzun dira. Lanpostuen balorazioa LKS egin du eta gai oso teknikoa da, bakoitzan kategori eta mailan araberako balorazioa egiten delako. Prozedurak agintzen du nola egin behar dan, nola emate zaion hitza langileari eta nola erantzun behar zaion. Ahozko batzordean, ahoz bere alegazioak emateko aukera izan zitekeen, horrek luke emaitza aldatuko balorazioa esaten duten bezala teknikoa dalako eta hala izan behar du gainera, txarra izango litzateke politikoki aldatzea balorazio tekniko hori. Orduan, guk prozedura egoki ikusi dugu, dago baita ere udaltzaingoaren gaia, osagarritasunaren gaia, aspaldi erantzuteko pendiente zeon gai bat zelako eta gaurko diktamen honen onartzearekin nolabaiteko erantzuna emate zaiolako baita horri ere. Beraz, besterik gabe, Begoña, bozketara pasako ginik. Botuak, aldeko botuak. Aurkako botuak. Abstentzioak. Diktamena onartu da.
ohituren aldaketakin dago, eta oendikan, pixkat. A ber, bosgarrena, alkatetzako dekretu hauen berri ematea. 2017ko urriaren batetik 31-ra. Eta zenbakiak dira, 2017, 1752-tik, 1940-ra. Berri ematea da. Urrengo gaia da baita ere berri ematea, eta da batzorde informatiboetako kideen aldaketaren berri ematea. Hortxe, oso izte? Bai, batzordeko kideen ordezkoak izendatzaren arrazoi nagusia da, ez da ohikoa izaten, baina gerta liteke batzorde batzuk egiteko garaian kuoruma izateko zailtasunak izatea, ez? Eta erreglamentuak holako aukera ematen duenez, iruditu zaigu egokia ordezkari horiek izendatzea, ez? Ordezkariak izendatzeaz gain, badago aldaketa bat nabarmena aipatu nahi nukena, eta da berdintasun batzordeko saileko burua Maite Ruiz de Egilaz izan da orain arte, eta bere lanak daukan ordutegiagatik ezinezkoa zaio batzordearen gidaritza hori ematea, beraz Maitek utzi egingo luke berdintasuneko sail buru izateari, ni neroni izango naiz, eta bai, eskertu nahi diot Maiteri orain arte indako lana, ez? Egia esan, goizeko 8-tan Maite hemen zeon, ordu batian baita ere, iluntzeko 8-tan baita ere, beraz, benetan eskerrak Maite indezun lan guztiagatik, eta nik saiatuko naiz, zuk hasi dezun lan hori, nola baite legealdia bukatu arte behintzat jarraitzen. Mila eskere, honat. Arratsaldeon guztioi. Adierazi deneran, legealdi hasieratik bete dudan berdintasuneko batzorde buru izateari utziko diot gaur. Arrazoia honakoa da. Hemendik aurrean nire lanpostua dela eta ezin diot eskaini orain arte emandako denbora eta dedikazioa bera. Berdintasun sailak indartsu eta proiektu berritzaileak gauzatzen jarrai dezan lana eskatzen du. Denbora eta aurrerantzean nik ezin diot nahi adina eskaini. Hori horrela, 2 urte eta erdiko ibilbide honetan bidelagun izan ditudan teknikariei, batzordekideei eta era batera edo bestera gurekin jardun duten eragile guztiei, nire eskerrik beroena helarazi nahi diet. Beraien gandik daramatzat bizipenak eta ikasitako guztia. Esku honenetan usten dut saia eta edozertarako hemen izango naiz. Mila esker. Urrengo puntua da baita ere berri ematea, eta da 2027/2017 dekretuaren jakinerazpena nun jasotzen da 2017ko 15. kreditu gaikuntza. Gabon denoi, kasu honetan, Begoñak aipatu duen bezala 15. kreditua izango zen, jokon jartzen duguna da 122.629,57 euro, eta kasu honetan da kreditu aldaketa gehikuntza modalitatekoa. Hauetatik hor azaltzen den bezala ikusten duguna da dauzkagula 3.100 euro Gipuzkoako foru aldunditik datozkigunak. Diru laguntza hau Gipuzkoako lurralde historikoki toki intatek beste eskualde herrialde batzuetarako herriekin trukatzeko senidetzeak sustatzeko jarri zen. Eta gure kasutan Tolosa herria eta Xerlebil arteko senidetzea erabiliko dugu. Beste sarrera bat da lanbidetik datorkiguna enplegua sustatzeko, alegina da 106.859,57 eurokoa. Diru lerro honekin 21 lanpostu sustatu nahi dira enpresa mailan eta bihar bertan adibidez Laiberrin zentroan ferian emango da. Izango zen, kasu honetan 4. feria egiten dana. Eta azkeneko diru sarrera izango zen 12.500 eurokoa, hau ere lanbidetik dator enplegua sustatzeko, da beste diru lerro bat eta kasu honetan administrari bat kontratatzeko da Tolosako udalan enplegu planan dituen beharrak erantzuteko. Azkenean, hemen aipatzen den bezala, 122.629,57 euro.
8. puntua, azaroaren 25-eko adierazpen instituzionala, emakumeenganako indarkeriaren kontrako nazioarteko eguna. Azaroaren 25-a, emakumeenganako indarkeriaren kontrako nazioarteko eguna dela eta Tolosako udalak indarkeria sexistaren adierazpen oro, emakumeen eta gizonen arteko desberdintasun estrukturalen oinarritutako botere harremanetan erroak dituen fenomeno konplexua, irmo gaitzezi eta bere konpromisoa adierazten du indarkeria matxistarik gabeko gizarte baten eraikuntzan lanean jarraitzeko. Era berean, berriz adierazten dugu, geure egin beharra dela, emakumeen kontrako indarkeriaren biktimak hartatzeko behar diren baliabide guztiak hartzea, premiazkoa baita jarduketak planteatzea esku hartzearen plano guztietan. Prebentzioa, detekzioa, sensibilizazioa, arreta, babesa, koordinazioa, justizia eta erreparazioa ere bai. Emakumeen aurkako indarkeriarik libre egongo den berdintasunezko gizarte bat eraikitzeko, erakunde gisa dugun konpromisoaren barruan gure egin beharra da erreparazio eskubidea sartzea emakumeen aurkako indarkeriari emandako erantzunean. Horretarako, beharrezkoa da indarkeriaren inpaktu eta adierazpide guztiak ikusarazten lagunduko duten baliabide eta bitartekoak edukitzea, eta horrela laguntzea indarkeriari zilegitasunak entzen gizartean. Beharrezkoa da ahotsa eta protagonismoa ematea bai indarkeria matxistaren biktimei, bai berorien elkargune diren elkarteei, erreparazio bideak proposatzeko duten zilegitasuna aitortze aldera. Tolosako udabaltzak berretsi egiten du emakumeei indarkeria sexistari gabe bizitzeko duten eskubidea bermatzeko hartutako erabakia, eta konpromiso hauek hartzen ditu. Bat, agenda politikoan sartzea indarkeriak eragindako emakume biktimekiko erreparazio eskubideen aitortza eta horri buruzko hausnarketa guztiz osatu daitezen eta indarkeriari gabeko bizitza eskubidea gauzatu ahal izan dezaten. 2. Emakumeen ganako indarkeriaren kontrako protokoloa eta maila lantzen eta indartzen jarraitzea. Erakundeen arteko lankidetza hobetzeko eta indarkeria hori nozitzen duten emakumei eta beren familiei babesik handiena eskaintzeko. 3. Lanean jarraitzea gure udalerrian martxan jartzeko elkargune, zerbitzu bat, leku ezin hobe eta neutral bat segurtasun berme guztiak eta disiplina anitzeko talde baten laguntza dituena. Helburua izanik, adingabei bermatzea beren familiako kidekiko elkarretaratzea, kide horiek krisi egoeran edo laguntza sozioedukatiboaren beharrean daudelarik. 4. Aurrera egitea, balio aldaketa batean, indarkeria matxista har dadin gizonen eta emakumeen arteko desberdintasunaren adierazgarririk handientzat. Eta horretarako, udalaren berdintasun politikak indartzea eta bermatzea berdintasunerako 3. planean jasotako neurrien garapen, segimendu eta ebaluazioan behar diren, giza eta diru baliabideak elkarrekin lan eginez emakumeen eta feministen kolektiboekin, bai eta gizarte zibila zein herritarrekin ere. 5. Begirada eta ezagupena zabaltzea indarkeriaren eta beraren kontzeptualizazio eta agerraldi desberdinen gainean emakumeen aurkako indarkeriaren era desberdinak ikustarazteko. Psikikoa, fisikoa, sexuala, mikroindarkeriak, emakumeen genitalen mutilazioa, emakumeen salerosketa sexua esplotaziorako eta ebar. Oro bat, gune fisiko eta simbolikoetan genero eskema tradizionalarekin hausten duten gorputzen aurkako indarkeria mota guztien gainean, lesbiana, gay, intersex, transexual, transgenero eta barrak. 6. Azpimarratzea berdintasunak balio duela indarkeria deusestatzeko eta sortzea gizon gazte eta helduei zuzendutako gogoetarako esparruak eredu tradizional maskulinoa zalantzan jartzeko eta jarrera eta portaera berdintasunezkoagoak garatzeko. Eta sustatzea gizonak indarkeriaren deusestapenean jarrera eraginkorrago eta konprometituagoaz inplikatzera bultzatzen dituzten balio berriak. 7. Ikastetxekin batera indartzen jarraitzea batetik eskidetza proiektua eta maila eta bestetik beldurbarik eta IAC programak, zeinetan agresio mota guztiak prebenitzeko helburuaz hauek sustatzen baitira.
berdintasunean oinarritutako sexualitatea, nesken jabekuntza eta mutilen papera berdintasunezko harremanen alde. 8. Azkenik, herritarrak gonbidatzea urteko egun guztietan berdintasunaren aldeko konpromisoa pertsonal eta kolektiboak hartzera. Eta berriz, eskerrak eman bai bere lanarekin, bai bere jarrerarekin antolatutako ekintzetan parte hartu duten guztiei. Bueno, gabon guztioi, adierazpen honekin bat egiten dugu, lakra honekin bukatzeko denon arteko lana eta esfortzua ezinbestekoak dira. Lana konstantea eskatzen du gai honek, gure gazteen hezkuntzatik hasita, gizartearen kontzientziatzeo osoa lortuz. Ez da erraza bai, baina dauzkagun planak eta protokoloak jarraituz eta gero eta gehiago indartuz bide egokian izango gara. Mila esker. Bai, Gabon, lehenik eta behin esan duzu, ustera zoazela burutza, baina pentsatzen dut eukiko dugula aukera elkarrekin ere jarraitzeko hitz egiten gai hauen inguruan, osak ezorteon, beste eginkizunetan. Eta mozioari dagokionean, guk ere mozionen alde egingo dugu, idatzi honetan agertzen den bezala, indarkeria pairatu duten emakumei ahotsa eta protagonismoa eman behar zaiela esaten da, eta gu erabat ados gaude horrekin, lehenik ere nahikoa isilik egon dialako edo isilarazi zaielako, eta oantxe ikusten ari gian bezala, batzuk ahotsa altxana izan dutenean edo beren egia izan dutenean, kostata ere mantendu behar dute, ez? Eta hor guk Bilutikan bai esaten dugu sinisten dizut, gu jarrera horretan mantentzen gara. Hemen aipatzen dian neurri guztiekin aurrera. Gehiago behar baldin badira, ere bai. Guk adibidez ere proposamen bat egin genuen, betikoa da, dagoeneko lanean ari den emakumearen etxearen aipamen bat sartzea, batez ere aipatzen den bezala, baina eta berriro, tragedia hau, lakra hau, ez da nola definitu, zerbait oso estrukturala delako, eta espazio horretan, emakumearen etxearen espazio horretan, alduntze leku garrantzitsu bat ikusten degulako. Badakigu, planak badaude, baina, iruditzen zitzaigun garrantzizkoa, hortan gauden heinean hori islatzea. Ez da izan, baina bai aipatzen dugu gure konpromesua, eta badakigu lantalde bat ere, bihar bertan bilduko da, beraz, jarraitu egin behar dugu emakumeak alduntze espazioak izan ditzaten. Horrelako egunetan datuak asko ematen dira eta esan behar dira, nola ez, gainan askotan ere galdu egiten da. Eta horregatik handion estrukturala den zerbait eta zari gara. Emakundek aurkeztu dituen dokumentu edo txostenetan ere ikusten da, bai indarkeri erasotzaile eta biktimen 150 baina gehiago, gutxi gora bera, 40 urtetik bera dauzka. Orduan, horrek larritzen didan zerbait adierazten dit, beraz eskasloak aipatzen dira, hainbat gauza aipatzen dira, eta benetan urtero esaten dugu, baina benetan oso serio pentsatu beharreko zerbait da. Ez dalako adinean aurrera bazen, adinean gaztegoak dian enean, gutxitzen den zerbait. Hori datu orokor bezala, ez da. Eta beste alde, egian batzutan ere ikuspegi zabalago bat ere uki behar da, baina 2017ko lehenengo 6 hilabetean, iazko 6 hilabeterekin konparatuta, ia 6ko igoera da, beraz, bai, horrela, datuak isolatutak azdian ez dute zeintzu hondirik eukitzen, baina tendentziak aipatzen dira. Eta nik beti esaten dut, hainbat gaietan eta honetan ere, guardia eta erne beti egon behar da. Bestela, pixka bat jaisten baldin bada, egitura patriarkalak, erabat berriro ere atzera botatzen ditu, urte askotan, asko kostata lortu izan du diren lorpen txikiak haundi egin daitezkeenak. Beste zerbait aipatzearren, aipatzen da baitaren mozioan, detekzioa eta indikadoreak begiratzen ere ikasi beharko genduke, azken muturrean heriotzak daudelako, baina psikologikoa den indarkeriak ere izugarrizko garrantzia daukalako, eta iruditzen zait hor ere lan handia egin behar dela. Batez ere, komentario sexistak eta batzutan igual pixka sensibilizatuta zaudenen, ez dituzulako konpartizion WhatsAppean, eta baina agian beste batzuk bai, eta usten dut
ez dakit batzutan agian oso jarrera gogorra edo serioa edo ez dakit bordea igual esan daiteke mantendu daitekela edo irutzen dela, baina edo serio jartzen gera edo bestela berriro ere elikatzen ditugu betiko egiturak. Azken batean lan handia dagoela oraindik ere egiteko, parte hartu izan duzan, hainbat konzentrazioetan jarraitu behar da, guzti hau salatzen, eta jarraitu behar da ez esaten indarkeriari, eta baita ere indarkeri hori elikatzen duen isiltasunean konplizitate guztiak ekiditen. Besterik gabe, eskerrik asko. Leheno ahaztu intzait esatea, baina Maitek berdintasun saileko buru izateri utzi egiten dio, baina jarraitzen dugu da ordezkari izaten, ez da agur bat, beste hainbat batzordetan ere parte hartuko du. Eta adierazpenari dagokionez, azaroaren 25 referentzi zuzena egiten dio indarkeriari, eta indarkerian jarri nahi genuen indarra, horretik ez dugu, pentsatu dugu agian ez zala egokia beste gai batzuk sartzea, ez? Emakumeen inguruko gai asko daude, denak segurazki interkonektatuta daude gainera, baina azaroaren 25 referentzi zuzena egiten dio indarkeriari, ez? Eta gero, turnoan bakoitzak egin dezake nahi ditun konsiderazio guztiak noski, ez? Eta nik ere badaukan nerea, nik uste dut beti berdin hasten naizela, baina uste dut importantea dela azpimarratzea. Munduan gehien urratzen den giza eskubideaz ari garela, sexu bereizkerian oinarritu eta emakumea helburu duen edozein indarkeri ekintzaz. Edozein maila sozialetan gertatu liteke, emakume gaztea ala heldua izan, pobrea ala aberatsa, lurralde garatu edo garatu gabekoetan, hori komila artean jartzen dut, eta horrek erakusten duena da egiturazkoa den gaitza dala gure gizartean dagoena, ez? Eta arazoa ikusarazteko eta gainditzeko ezinbestekoa da egoerari aurre egiteko politikak garatzea, hori dagokigu guri, ez? Gizon emakumeen eskubide berdintasuna azalean onartuta duen gizarte batean bizi gera. Indarkeria printzipio bezala arbuiatzen duena, baina gertatzen dena, ez kasualki, ez egoera berezietan bakarrik, gertatzen da maizegi. Eta gertatzen denean, epeltasunik gabe gaitzatxi behar dugu gure herriko komunidadea osatzen dugun gizon emakume guztiak. Eta horrelako gertaera penagarri baten ondoren, indarkeria jasandako emakumea egin behar da babestu, ez da epaitu behar, ez? Honen arira, emakundek indarkeria jasan duten emakumeen erreparazio eskubidea legean jasota egon dadin lanean ari da eta hori oso importantea da. Emakumea gizaki osoa delako eta lotsagabea izan, apala, ezkondua, ezkongabea, despistatua, azkarra edo motela izan, erabakitzeko eskubidea duen gizakia da, inorren morrontzari gabe bizitzeko eskubidea duena. Horregatik bat egin nahi nuke eta aipatu nahi nuke azken egun hauetan sare sozialetan eta komunikabidetan atera diran hainbat lelo. Ez da bat gehiago ere eta nik ere sinisten dizut. Eta horregatik danagatik bat egingo dugu noski adierazpenarekin. Adierazpenaren aldeko botoak hau batez onartu da. 9. puntua, Euskararen nazioarteko egunaren adierazpena. Hemen bi testu dare. Bueno, EH Bilduk, Gabon, aleik eta ben, EH Bilduk erabaki du bere testua ertiratzea. Beraz, adostutako testua irakurriko dut? Bueno, 2017ko Euskararen nazioarteko egunerako adierazpena. Euskara auzolana. Euskarak lankide nahi eta behar gaitu urtean 375 egunez. Euskara urtean egun batez dugu ospakizunerako gai eta 375 egunez langai. Elkarlanerako gai, adostasunerako gai. Eta ospakizun eguna baliatu nahi dugu. Hain zuzen, ilusioaren auspoa haize berriz betetzeko. Indar berriez sendotzeko denon egin ala.
Hori behar baitu euskarak, hori behar baitugu euskara guztion Espainetan, kaleetan, etxeetan, ziberespazioan, lantokietan, pantailetan, paperetan nahi dugunok, ilusioa eta elkarlana, auzolana. Ilusioa eta elkarlana inork garai likidotzat definitu dituen gure gaurko hauek euskaltzaletasunez borboka jartzeko. Ilusioa eta elkarlana, euskararen lurralde eta esparru juridiko guztietan, ahalik eta erarik bateratuenean, gure hizkuntzarentzat etorkizun bizia irabazteko. Elkarrenganako adeitasunez, elkartasunez. Ugari izan dira eta dira, han hemengo herritarrek euskara eskuratzeko eta lantzeko egindako ahaleginak. Hor dugu euskarak elikagai ezinbestekoa duen euskaldun berri andana itzela. Hor ditugu seme-alabak euskaraz ikas dezaten nahi izan duten guraso erdaldunak. Hor ditugu dakiten euskara Espainetan dantzatzen ahalegintzen direnak. Zenbat halako azken hamarkadotan, zenbat ahalegin pertsonal zein kolektibo, publiko zein herri ekimenekoak. Horiei guztiei zor diegu euskarak bizi duen errealitatea. Orain, eta hemendik aurrerako urteetan, euskararen erabilera etengabe eta bizi-bizi areagotzea dugu langintza nagusi. Ezagutzaren handitzearekin batera euskararen aldeko hizkuntza ohituren aldaketa sakona gauzatu dadin. Mingainak dantzan jartzeko premia dugu, eta bistan denez mundu aldakor honetan kantu eta kontu berriak behar ditugu horretarako. Bide berriak, bide guztiak. Hala nahi zuen jokatu Lizardi handiak literaturgintzan, hala behar du euskarak, halaxe behar du euskal gintzak ere. Emankor gertatu dira bistan denez ibilitako bide asko, eta elkarlana da emankortasun hori auzolanean areagotzeko giltzarria. Une aproposa da administrazioek eta herri ekimenek auzolanean bide berriak zabaldu eta gehiengo soziala euskararen alde egotetik euskararen alde egitera eramateko. Euskara erabiltzera eramateko. Une aproposa da euskararen lurralde eta eremu guztietako herri aginteen arteko lankidetza ere berrikuntzaren bidetik sendotzeko. Erabileraren mesedetan eta euskarak elkarlan horien guztien premia du. Ezinbestez. Ideien konfrontazioari uko egin gabe, irtenbideak adostuz, bakoitzaren eginkizun eta erantzukizunekiko errespetatuz, elkarrenganako leialtasunez eta denok norabide berean bultzatuz. Bakarka ezinezkoa da, auzolanean guztiz ilusionagarria. 365 egun. Musikari bakar batek ezin du orkestra oso baten doinua aldatu, zuzendariaren eta gainontzeko musikarien laguntza gabe. Euskal hiztun bakar batek nekez aldatuko ditu hizkuntza ohiturak, gizartearen babesik izan ezean. Hizkuntza ohiturak aldatzeko bide luzean euskararen aldeko gehiengo soziala aktibatu behar. Euskararen lurralde guztietako administrazioak zein herri ekimena. Lurralde eta eremu guztietako erakundeak. Gizarte ekimeneko euskalgintzako taldeak zein bestelako esparruetakoak. Euskaldun osoak, euskaldun hartzaileak eta erdaldunak. Malgutasunez, herri bakoitzaren errealitatera egokituz. Tokiko eragileekin urratsak adostuz. Parte hartzaile guztiak ahaldunduz. Euskal zaletasunaren sua indartuz, hala angelun nola andoainen, Barkosen zein Barakaldon, Eltziegon eta Erronkarin. Auzolana da bide bakarra. Hizkuntza ohituren aldaketa kolektiboa izanen da, ala ez da izanen. Euskararen eguneko gure konpromisoa datozen 365 egunotan izan dadin lan egitea. Auzolanean lankide zintzo. Euskara auzolana baita. Esan dezadan, hasteko Bildu babestuko duela mozioa, naiz eta egia aitortu bar badugu ez gaituen ase betetzen. Izan ere, iruditzen zaigu Tolosak euskararen egunari begira aldarri sendoagoa, irmoagoa behar zuela. Eta mozio hau oso orokorra denez eta bertan bildu nahi izan direnez, euskararekiko epelegi diren erakunde batzuk edo agente batzuk ere, hautxo edo esote den gelditu edukiz. Babesten dugu, Tolosa uemako kidelako, eta uemak babestu dulako. Baina esango dituzke arrazoi sendoak ez babesteko. Babesten dugu, izkera
interesgarria darabilelako, auzolana, elkarlana, trolakoak. Nolabait, aspaldi euskalgintzak aldarrikatu duen erakunde publikoen eta euskalgintzaren arteko elkarlana aldarrikatzen duelako, eta adibide konkreto eta oso importante eta oso adierazgarri bat ematen duelako euskarak 375 egun. Baina iruditzen zaigu Tolosak gehiago behar zuela. Esaten da testuan, eta ondo esanik, euskaliztun bakar batek nekez aldatuko ditu hizkuntza iturak, gizartearen babesik izan ezean. Baina hiztun horrek eta gizarte horrek ez ditu ohiturak aldatuko bere indar soilez. Eta askotan ematen du administrazioak hiritar horren indar soilean jartzen duela hizkuntzaren normalizazioaren zama. Herritar horiek behar dituzte babesa, behar dute ekosistema bat, behar dute giro bat nun bere jarduera erabileren alde ezetarako egin dezaten, nun euskeraz egin dezaketen. Eta iruditzen zaigu askotan administraziotik ez direla ez mezu egokiak eta ez dagoela lidergorik. Eta mezuak egokiak izan behar dute implizituak eta esplizituak. Zer askotan esatetan, euskeraren alde gaude, euskera erabili behar dugu, baina gero gizartari ematen zaizkion mezu esplizitoak, euskal administrazio publikoan haindik ezinbestekoa ez denean euskera jakitea bertan laniteko beste bada. Edo lanbide batko ikastaro bat zoazenean eta euskerako ikastarorik ez dezunean beste bada. Esplizitoa mezua beste bada. Lidergoa behar ditu ere euskarak, euskaldungoak, eta lidergoak kolore guztakoak. Baina nekez ulertzen dira eta lidergoa dago, lidergo horietako bat joaten denean, euskaldun batean, eta diskurtso simetriko elebidunak egiten dituenean. Euskara zertatuen duenean erderaz, zate ditu goza bera. Simetrikoki, 150 eta 150. Lidergorik ez dago, kebekea zoazenean, eta euskarazko itzultzailerik erabaten ez duzunean, eta han murtzia bazina bezala agertzen zarenean, bai han eta bai hemen. Hoia behar ditugu. Ezin dugu lertu eta zizaio esatu herritar batek euskaraz aritzea bere eskubideak kontsumitzaile bezala babesuta ez daudenean, eta ez daude. Orduan, ondo da herritarrei eskatzea, ondo da herritarrei exigitzea. Ekosistema jarri batzaio, legala eta bestelakoa. Hala ere, babestu dugu mozoia, adostasunak importantea direlako. Baina, igual, hasi barko du pentsatzen, epelak atzean gelditu barko lutela berotzen ez badira. Eta irutzen zait, urte gehiagi daramagula epelen zai, eta askotan, orain dela, 30 urteko eskemekin funtzionatzen dela, ikuspegikin funtzionatzen dela, Euskal Herriko behintzat gubizigaren komunitate autonomo honetako egoera soziolinguistikoa zeharo aldatu danean. Eta bukatzeko, bidatu gogoratzea, importante irutzen zaizkigulako. Eta akaso Euskararen egunean ere aipatu barko liatekelako horten. Datorren urtean, gure akademiak euskaltzendiak 100 urte beteko ditu. Euskararen modernizazioa eta normalizazioa bultzatu duen erakunde erreferentziala danok errepetatzen duguna. Eta bestetik, 50 urte beteko dira Arantzazun euskara bategoaren lehen oinarriak jarri zirela. Eta gaur ez ginak hemen plenoetan euskaraz arituko, Begoñak eta Inoak ez dukete bere lana euskaraz egin ahal izango, orain dara 50 urte Arantzazun, euskara batuaren hatzia erein izan ez balitz. Eta gure ustez horrek gaur merezi zuen aipamena. Eta hori bai gaur aldarrikatu beharko geruena. Euskaren batasunak egiten duela euskara, tresna egoki 21. mendean munduan ibiltzeko. Bueno, eskertzekoa da EH Bilduk mozio babestea egin duen bota dituen arrazoiak botata, ez da lotura hondirik ez duelako, baina eskertzekoa da zein kasutan babes hori. Aurreko urteekin alderatuta, aurtengo mozioak, eta badakigu EH Bilduk ez dela urten bakarri, beste urtetan ere eskatu dula konpromiso esplizituagoak eskatu ditula. Baina, bere adostasuna adirazi dute ez horretan
intzituko, baizik eta gehi bat zer batzen gaitunez. Aurtengo testu honetan bizpahiru ideia nagusi daude, bata da elkarlana. Elkarlana gizarte eragile eta administrazio publikoen arteko elkarlana. Ez bakarrik gizarte eragileak esaten denean euskaren alde daudenak, baizik eta gizarte eragileak aipatzen ari garena, aipatzen ari kirol elkarte, aisialdi elkarte, era guztitako kolektibok, enpresa mundua, administrazioa, asko dago egiteko, Iñakik esan duen bezala, aitortu beharra daukagu. Eta baita ere guzti horretan zerikusia dauka kasu honetan euskara zalen elkartea, topaguneak. Eta kasu honetan horren kide dan Galtzaundi, Tolosaldean, bereziki Tolosan. Horretan parte hartze horretan esan bezala hartuko dute administrazioak, hartuko dute baita ere gizarte eragilek era zabalean ulertuta eta baita ere Galtzaundik. Hori da lehen puntua aipatu nahiko nukena. Bigarrena da proiektu ez dela bakarrik autonomia erkidegokoa, baizik eta euskararen lurralde herrialde guztiena. Eta honetan implikatuta da bere babesa adierazi dutela, baita ere Nafarroan eta Nafarroako instituzioek eta baita ere iparraldekoek. Hori aipatzekoa da. Eta hirugarrena baita ere aipatu den kontu bat da, hau ez dela alegin bat persona bakar batek egin dezakena, baizik eta honetan hizkuntz ohituren aldaketa oso zaila da. Eta horretan implikatuta daudela kolektibo ezberdinek eta kolektibo ezberdinek hartu behar dutela honetan erabakia, ez dela persona bakoitzaren erabakia bakarrik. Eta horretan, esan behar da, adostasun hori zabala dela, eta aleginak egingo direla urrungo urtean, bereziki euskaren erabilera aktibatzeko, horretarako programa berezi bat jarriko da martxan, hauzen urrungo urtean urte bukaeran 10 egun, 11 egun izango dira euskaren erabilera areagotzeko, baina hortik aparte ekintza ezberdinak egingo dira udaletan, euskaren erabilera areagotzeko, eta horretan parte hartze zuzen izango dute, esan bezala gizarte eragilek. Piskat Jokinek aipatutakoari pixka bat osatzeko gurera etorriz, ez? Gaur arratsaldeko 6etan kulturetxeko areto nagusian egin dugu prentsaurreko bat, eskualdeko 28 ordezkarik igandean abenduaren 3an euskararen eguna dela eta Tolosaldean euskerak 365 egun eta 2 harridura ikur idatziko degulako herri guztien artean, ez? Herri bakoitzak hizki bat jarriko du, Tolosak tea jarriko du, Tolosaldeako lehenengo te hori, baina danan artean osatuko dugu esaldi hori, ez? Gaineratu da, prentsaurrekoan gainera batasunak indarra ematen duela, ez? Helburuak merezi duela, egia da erabilera bultzatzeko persona batek agian ezin dezakela hainbeste egin, naiz eta bakoitza ere beharrezkoa dan gero multzoa egiteko, ez? Aipatu aurtengoan eta Jokinek aipatu ditun hoietan gurera etorriz, gure kanpaina izango dela, hori Tolosaldean, euskarak 365 egun hori marraztea eskualdea osatzen dugun 28 herriekin eta Galtzaundiren laguntzarekin. Oain ja proposamena, besterik ez baldin badago, proposamena bozkatuko da, aldeko botuak, aho batez onartu da. Urrengo gaia, 10. gaia, galderak eta eskaerak. Iraila amaiera arte jun nahiko nuke, iraila amaieran Jurramendiko udal langile guztiak prentsa agerraldi bat egin zutelako. Orduan lan mahai bat osatzeko eskatzen zuten, bai alde batetik Kabiako integrazio prozesuko pausoak adosteko, eta baita momentu hartan ematen naizien lanpostu aldaketa horiek gelditu eta guztien artean adosteko. Iraileko osoko bilkuran, alkateak aldarrikatzeko eskubide hori zilegitzat eman zuen, zer gutxigo noski, baina gudakiula hor gehatu zen. Printzipioz egia da gaurkoan gure kezka azaltzeko ginen, gudakiunez behintzat, 2 hilabetetan, ze horri alkatea Jurramendiko lehendakari dana ere ez da beraiekin bildu, okerrezpa gaude, tartean gainea urriko plenorako mozio bat aurkeztu zuten, gobernuak arrazoi ezberdinengatik ez langilekin, ez da gurekin, nik uste Inokin hitzin gabe,
ez sartzea erabaki du azkenengo bi plenotan, da zentzu hortan gure kezka adierazi nahi genuen. Egie da, gaur goizen gaia lantzeko bilerara gonbidatua izan naizela, orduan zentzu hortan posten naiz, azkenean behintzat gaiai dagokion garrantzia emango zaialako eta mai horren inguruan esiriko gehalako, eta eskertzeko da, ez dakidan izan da nire plenoroko insistentzia edo, lan mai hortan parte hartzea gonbidatua izan naizelako. Espero deu, ea gai honek irtenbide egokia emate joan elkarrekin, bai udaleko teknikarien jakintzakin, baita udaleko alderdiok izan dezakeun borondate politikoarekin, azkenen langileen aldarrikapen horiei bide eman eta langileen lan baldintza horiek besteko bidea egiten deun elkarrekin. Beste gabe. Egia da, Jurramendiko langileen ordezkaritzak idatzi bat aurkeztu zuela osoko bilkuran aurkeztu asmoz, aurreko osoko bilkurarako, gai zerrenda nik uste dut osatuta zeola, hala ere modu guztietara hori etzan eragozpena izan, momentu hortan langileen ordezkariekin hitz egin nuen, oraindikan idazkaria etorri gabe zegoen, edo etorri berri, ez duz ondo gogoratzen, baina, behar nuen denbora bat beraiek idatzian aipatzen zituzten hainbat gai idazkariakin kontrastatzeko, ezta? Hitz egin nuen beraiekin, galdetu nien ea inporta zitzaien azaroako osoko bilkuran aurkeztea idatzia, eta esan zidaten ez zeukatela eragozpenik, ez zeukatela olako presarik, ezta? Egin dugu barne bilera bat, kontrastatu ditut beraien eskaerak, eta proposatu nien lehengo astean, deitu hitzein nuen beraiekin telefonoz, eta proposatu nien osoko bilkurara ekartzea baino, bilera bat egitea puntuz puntu aztertzeko gaiak. Edo biak, nik utzi nuen ez nukan bate eragozpenik gaur idatzia honea ekartzea, baina egokiagoa iruditzen zitzaiten mahai baten inguruan hitzein eta arrazoiak ematea, ezta? Eta neonek proposatu nien gainea lan bilera hortan oposizioa ere mahai horretan egotea. Esan ziaten hitz egingo zutela eta deituko ziatela, deitu ziaten eta esan diaten nahiago dutela lan bilera hori egitea. Orduan nik beti utzi dut plenoa sartzeko idatziaren erabakia beraien esku. Nik eman diet nire iritzia eta horrela erabaki dugu. Lan mailarena, lan maila eskatu zanean, eskatu zan kabiaren inguruko informazioa kontrastatzeko. Ordutikan honea, oraindikan kabiaren ingurua informazio berririk ez dago. Horregatikan ez da deitu. Zeratikan nik leheno aipatu nun eta ohitura daukatitza betetzeko kabiaren informazioa iristen zanean elkartuko ginela. Ez deu lan maila horri ez dio formarik eman, ez dalako informazio berririk iritsi, baina, guain langilek aurkeztutako idatzi hau aitzaki izan daiteke mahai hori, edo beste bat elkartzen geanen erabakiko dugu horri nola forma eman. Besteiko hau gezute? Atxaldeon. Olatz, ohitura daukazunez da baita hitzabetetzeko. Harritu dit, Begoñak kreditu aldaketaren baitan Xarrebieko senidetzean inguruko aipamena egin izana, ez? Harritu dit, bada denbora bat, oso modu informalean planteatu zen utela agian, nik uste, Xarrebieetikan bueltan zala, hau da iraian. Xarrebil Frantzian dago hiri bada, txontxongio festival bat antolatzen dute, eta bereekin batera Tolosa Abiama izeneko elkarte batean dago. Elkarte honek lan egiten du txontxongion sustapena indartzeko eta sustapenerako. Harritu dit, kreditu aldaketan aipamena entzun izana, senidetzen ingurun, nik mai gainean jarri zenidatelako agian aukera zegoela, halako galera batzuk, edo hipotesi batzuen menpe, eta guk esan genuen, guk ez genukela eragozpenik inungo senidetzen ingurun, baina ikuste genuela importantea, eta zuek baita hala aitortu zenuten, proiektu bat egotea honen atzean, proiektuak arduradun bat izatea, helburu batzuk izatea, eta ez zen erori senidetze utxal batean, edo halako simbolo batean, nun bi argazki ateatzen dian, urtean bidai bat egiten den, eta ez zen ezertara
zion zertan eragiten herriari eta herritarrei edo herriko eragilei ere ez. Harritu dit, orain dalako oantxe 3 hilabete eta gero, olako modu oso informal batean mahai gainean jarri zen dutelako gaia, eta baina ikusten dut badagola diru bat jasotzen dana horren sustapenerako edo horren gauzapenerako ez. Orduan, hitzari zor, ulertzen dut plangintza bat egongo dela, gure aurkeztu zaiguna, ulertzen dut hemen zerbait gehiago egongo dela, beste diputazioan aldetik ez da jasotzen diru hori. Eskertuko nuke, beste behin ere, beste batzutan ere, aipatu izan dugu hemen gaudela, deitu gaitzazue behintzat, etorkizunen ere udala dagoen eskutan egon da senidetze honek jarraitu behar badu, denok egin beharko dugulako senidetzea batzuk alde batean edo bestean egon. Orduan eskertu nuke honen gainean dagoen informazioa gurekin trukatzeko borondate eskainiko bazenukete, ezta? Hitzari zor. Bai, kasualidadea gainea zerbait aipatu dugu osoko bilkura hasi aurretik, baina Sagdebilea, bakizu Sagdebileko festivala 2 urtez behin ospatzen dela. Azkeneko aldiz Sagdebilen egon ginean egin gendun bilera bat hango alkatearekin eta planteatu gendun anaikidetza bat egiteko aukera. Eta hori komentatu genuen, zuk esan duen bezala, ez da. Anaikidetza horren oinarria printzipio batian badirudi txontxongiloa izango dela, baina hortik aurrea, baita ere anaikidetza formalizatzeko beste hainbat gai begiratu beharko ginetuke eta nolabaiteko eduki bat eman, ez? Hortarako ordutik ona, lehenengo kontaktua Sagdebilekin izango da asteburu hontan, eta hori da komentatu dizuedana lehenago. Asteburu hontan datorrelako Sagdebileko alkatea eta zinegotzi bat, eta izango dugu lehenengo bilera. Oraindik ez da formalizatu. Hasiko gea lanbilerak egiten, anaikidetza hori formalizatzeko interesatzen bazaigu, edukiz betetzeko gaitasuna baldin badaukagu. Foru Aldundiko diru laguntza etorri da anaikidetzak sustatzeko, naiz eta anaikidetza formalizatu gabe egon, sustatzeko ere laguntzen duelako. Sagdebileko bidaia egin genuenean nola formalizatu gendun, hango udaletxean alkatearekin bilera anaikidetza hau planteatzeko, horrek balio izan du diru hori udala jasotzeko. Beraz, ongi etorria izan dadila. Ez dago besterik. Eskerrak plenoa genuen, bestela kalean enteatzen geha. Ez, leheno komentatu dugu. Alare, mi eskerre, bai, pleno horretik ikusten da ez, eskerrik asko, eta kalean ez gela elkarrekin topatu Sagdebileko alkateakin, mi esker, bertan izango geha. Nik gauza txiki bat, batez ere, nik uste gaizki ulertze bat egon dela zure aldetikane, osea, hemen kreditu aldaketa honetan kontua eman da, diru laguntza bat jaso dela. Eta diru laguntza hori txertatu da 2017ko aurrekontuan, hori da, besterik ez. Esan egitena da, nekez landu daiteke edo egin daiteke proiektu bat, ez baldin badauka oinarri presupuestario bat. Orduan, hori da, urteko presupuestoak egiten dituzuen bezala, urteko presupuestoetan jartzen duzu diru kopuru bat, eta behin diru kopuru hori jarri ondoren, orduan, proiektuak onartzen dira, eta diru kopuru hori jaso izanak suposatzen du proiektu bat egingo dela, ez baldin bada egiten gainera bueltatu behar da, osea, argi eta garbi. Orduan, esan egitena da, nik lege ikuspuntutikan ez daukate zer esateko. Ez daukate zer esateko, hain zuzen ere, hemen registratu den mugimendu bakarra da diru sarrera bat. Orduan, gastua justifikatu nahi danean, orduntxe, igual, hasiko dira, bai kontu hartzailearen fiskalizazioa, bestela zuk esan, eta hasiko da nire txostena kontratazio bat egin nahi baldin bada, edo nola gastatzen den dirua, baina kasu honetan ez da behar, da aklaratzeagatik besterik ez. Begoña, barkatu. Ez zet inongo auzitan jarri ikuspegi juridikoa, barka. Eta ez nahi sartzen, hortako zaudete zuek. Eta oso ondo bat haituzu zuen plazak eta dagokizuelako oso ondo. Sartzen da izena da, konstatazio politiko bat egiten dut, nuen hemen eskaera bat egindan, diru laguntza bat jasotzeko, guri esan zaigunen informatuta mantenduko zitzaigula eta ez zaigu mantendu eskatzen dutena da, guain arte egindar horren, lanketa politiko horren, berri juridikoki
Ez da ekonomikoki, ez nahi sartzen partida honen egokitasuna edo desegokitasunean. Ez nahi sartuko idazula lana, nik konstatazio politiko bat egiten dut, nun esaten dut, harritzen ditela, ikusten dutelako formalizatzen dijoala gauz bat, guri hipotesi batzen barruan sartu zitzaiguna, eta bain konfirmatzen zaitena esan ez, asteburu honetan alkatea datorrela. Ulertzen dut, Titirijaiaren itxiera ekitaldiarekin batea datorrela, eta horren baitan. Bueno, eskertzen dut, oain, pleno aurretikan jakinaztea eta kalean beraiekin ez topatzea aurrez aurre. Saretena da, iraieko hoi, ikusten dutela, dijoala gauzatzen, eta guk horren berri gaur jakin dugu, niko antxe bertan. Horixe besterik. Bueno, ez amaitzeko, irailaren horren ondotik lehenengo bilera izango dela astebukaera hontan. Ez dela ezer formalizatu, ez dela ezer gauzatu. Berriz ere esaten dut. Anaikidetza lantzen hasiko gea eta lehenengo bilera izango da asteburu honetan. Eta hori da komentatu duguna, besterik gabe. Pentsatzen dut publikoa nola dagoen, norbaitek izango du lagian zerbait esateko. Adibide batzuk jarriko ditut,
Espainetari egiten aktibidadea, itezan aktibidadea, eta zerbitzu gara bezala, gutxi gora bera, korretuta zen. Horten, ez da bizeatik, eta pasatagio, enteatzerean, hori dirua guzatik dikoaz. Eta nizate, erabaki hori hartzen da, lehenengo, beranduko bintuetan. Eta erabaki hori hartzen da, baldaki zer esan nahi goi. Osea, gaude, bihar, antziontaia abendu da. Guk ekainan ingen aktibidadea. 2005 euro dira. Dena ordainduta da. Guk ez gara enpresa bat, zein jasatzeu 6 hilabete eranduko kontratu ezinik egotea. Ez da ezin egotea. Neurtu alda erabaki hori hartzea ze suposatzeu. Hasieratik, kirotenikai botanion, hau, horrela ezin dira gauzak. Zeratik itea, zeratik aldaketa bai, inungo esplikazioa. Ez da ikusi ez da politiko bat, denbora honetan, esplikazio bat hortaz zen. Eskapitut, kiroetan behin eta behar. Esan dut, horrela ez dira doza egiten. Eta horrela ez dugu gehiago aktibidade egiten. Zeri egiten. Gira, ez gira enpresa bat. Segurazki, pirotecnia Zaragozana kobratuta doka dena. Eta ez di balio, esplikazio hori eski hori udaletxea kontratatzeu eta beste hori zuen endezuelako itezuen eta bila bezala zuen ez dira horrela, porque gaina hori duele más. Daukat sensazio bat, ez dakit, gozatzen zatea gade baten, o de la España que allí vuelve usted mañana, que le falta un documento y un sello. Gaude, más o menos así. Eta bukaera baia, pixkat, nagotako mazak izan zen, aurreko azten, bila bat egon nun bezperan, ditzitzaigu, kirotalde guztiei, urrengunen ordu kontzepeztu baten, batzuk lan itebeu, hori arduradunak eukitzeko eta horrela, eta sala baten zartze zaigu, eta bueno, denok sinatzeko zetuatzea botatzeko, arrazoia ikusita lehenozkoa izango ziela, bat abestei laguntzea, batzuk bat aurretik, dekretu aurretik presentatu zuela, bestek dekretu eta gero, eta bueno, evidente, los grupos deportivos, baina gauzak ez dira horrela egiten. Ez da zela bat sartzen jakin gabe, zertaz, oaz, iningo politiko egon gabe, eta hau sinatu, venga, gauzak goituko ie, mila horreko hartzen izan dut. Mercedes, hau jartzen dela horrela. Mercedes, buelta eman. Eta, nakera, pues, ez da. Dode, oso erberta, kiro hartzen musutu lan egiten duna. Ez dakit pena merezizue, ez dakit ingo eta nire ekipoa horre dutuko. Nahiago, aspaldi nire niretzako hainbeste horren nintzako izatea. Baina, pixkat, behar beho laguntza. Administrazioaretik laguntza. Guk, erabat, ni aurteina, eta nire ekipokin komentuta, oso eta gode, eta lekarra ematen izatezan, igual utzimei du egiten baina nik kopetatzen nago, eta horrelako gu bezalako jendea. Ez behar ez zaintzen, ea bezeite zuen, gehatzen bat zeate, kirol talde baten, nirea bezala, nire taldez itzengoen, baina beste kirol taldeke bai, bakit oso erretada dela. Ez edez, jartzezke, lanen, eta gote eman. Badao, zehozegitea, zerbitzu bezala kontatukin, ez dakit, 1000 gauza, goie. Borratotekin badao, baina ezin dala gauzak horrelarik. Oida, bakit. Bai, ulertu dezaket pertzepzioa hori izatea, ez? Baina, koldozuk badakizu gainea zinegotzia izan zeralako udal administrazioak ezin dezakela jokatu nahi duen bezala, baizik eta arau batzuk errespetatu behar direla, derrigorrez administrazio garantista dela, kudeatzen duelako diru publikoa, gutxi izan da ere, diru laguntzak txikiak izan da ere, dirua publikoa da, eta kudeatzeko daude arau batzuk derrigorrez administrazioak bete behar dituenak, ez? Egia da, azkeneko urte honetan aldaketa batzuk izan direla,
ordenantza orokorra eta espezifikoak onartu izan du direla, legez egin behar delako, eta aldaketa horiek suposatu dutela, egia da zuentzako zailtasun bat, beranduago jaso dezutela diru laguntza, eta hortan, orain jasoko dezute, zuk aipatzen dituzun kiroletako diru laguntza horien baitan, aurtengo diru laguntzak eskatzeko epea, normalean uztailen izate bali bada, urtain abuztuan izan da, eta abuztuan izanik hainbat talde gelditu dira kanpoan. Eta hori nolabaite konpontzeaina, izan da hori teknikoki horrelako erabaki batzuk hartu dira, ez hori nola buelta eman egoera horri, eta bilatu da soluzioirik onenena. Harritu nahu esan dezunean, Koldo, juntzeala ez dakizen bat aldiz, keja adieraztea eta ez dizutela inoiz erantzun, ez? Ez nik jaso, edo ez diatea adierazi Eskirol zinegotziak, Eskiroleko batzordekideak horrelako kejarik, baina ulertzen dut pertzeptzio hori izatea, ze egia da, aurten oso berandu ibili gerala, ordenantza berri horiek sartu dilelako abian, ez? Modu guztietara nahi bale maezu kaldu egunen batean eseriko gea, kontu hartzailea eta kirol teknikariarekin, begiratuko deu, bidea errezte aldera nola egin dezakegun, ez? Beti ere, administrazioak markatzen ditu arauak betetzen eta errespetatzen. Ez baina, ez dago politiko bat oso teknikoa zalako, zan esplikatzea zergatikan aukera emateko urtero diru laguntza eskatzen duten kirol talde guztiak jaso zezaten diru laguntza inor kanpoan gelditu gabe, ze tramiteak bete behar ziren. Hori teknikoa da, ez da, norbaitek behar bali madu politiko baten iritzia ez dago inolako eragozpenik, hori badakizu Koldo. Ez, gai honen inguruan, nik ezka sortu dituzkat zalantzai gabe administrazio publikoa garantista izan behar dula, baina hitz horiek erabilita bat dirudi zalantzan jartzen dela kirol taldeen ez diot badakit, baina zalantzan jartzen horrek ezka sortu dit. Alare eta aipatzezu kexarik jaso ezarren egia da aldaketak daudenen eta badakigu aldaketa teknikoak eman diela. Baina, nolabait ere aurpegia eman bardunak edo adierazi bardienak kirol taldeei launak gauzak aldatzen nahi dira, azken hamarkadatan aldatu zian bezala, guri iruditzen zaigu zinegotzioi, kasu hontan zuei gobernu gisa dagokizuela. Bai, diru laguntzan egiteko modua aldatu bada, kobratzeko epea aldatu bada da, eta zer gutxigoik, kasu honetan emandan bezala Tolosako kirol talde guztiak elkartu dienean. Azalpenak emateko, naiz eta zalantzai gabe erabat teknikoak izan dien, oiztu dudatan jartzen. Baina, ez da ezer kostatzen aneon eta adieraztea hoxe, aldaketak teknikoak izan diela eta funtzionatzeko modua aldatuko dela. Eta zalantzai gabe bide eman barko zaie nolabait ere erreztea beste erabatea funtzionatzea, beti ere legea betez, ze guzti hau amaitu indaiteke eta uste toi ez dela ona inontzako. Zerrenda hori agertzen den zerrenda, agian gehiagi da, baina zen zerbitzuen proposamena eta hemen ere onartu zen zegoen moduan. Ni hemen ez nago oztopok jartzeko, baina bai legea betearazteko. Eta ez daukata inun garazorik
zurekin edo beste talde batekin elkartzeko eta gauzak azaltzeko. Orduan, zuke... Ni ez dut politikoki, ez dakit nola, baina zorzut pentsatu bat zuen, jatuko zeate kontrol pastele. Argi eta garbi, gauzak ari jartzen, noa lehide konstituzita gaina, ze titulazio garrantzua, neakontu, alta exilazioa, kontatok, eta horrela, jatuko zeate kontrol pastele. Aquí, eta garbi. Pena da, mira aquí, eta bat, hogeita bat urte talde entamu, eta bat izateko. Eta lana, asako. Eta gertuko zate kontrol pastel. Pentsa batu ondo, porque mendik bi urtetan, lege berrekin eta horrela, behar du, enpresa privatik izatea. Eta bat dut igual, kiroleiko, beste modelo bat. Izangoa, horreintzezu egun giroien, horreintzezu kiroleien. Gara duzu horreindu tipo bat, gara arte eman da, azinen da, dierte, tomatoto, eta hori, da modelo honekin, nire oso nire dituzek, horrela izatea, baina influjo de dinero aldatu dako. Kontua da, hemen nahazten ari zara kontu batzu. Ez jakin badakit oso ondo zein nahi zezatek. Baina guk ez daukagu lege horren zentzuzirik. Ez baino. Orduan, guk saiatuko gara dagoen moduan mantentzen edo antzekoa jartzen, baina lege horrek eragin batzuk ditu, baina ez da gure legea. Eragin baino beha hori proiektuaz. Baina ez da udalaren erabakia. Gatuko dugu. Aurreko puntuan aipatu dien argudioak entzunda, barkamena eskatu ez hasiko naiz, ni esan behar dudana esateko ondo eta garbi, erderazik esan beharko dut, erderazik lehen da biziko aipamendu. Bueno, estamos otra vez los de Topa, aquí en el pleno del Ayuntamiento, para presentar un nuevo e importante problema que se está produciendo nuevamente en la clínica de la Asunción. Se han marchado ya 4 traumatólogos y al parecer la quinta está haciendo ya las maletas, probablemente. Según el estudio comparativo que hicimos ya hace unos cuantos años desde Topa, a la clínica de la Asunción, con la población que estaba atendiendo, 65.000 habitantes, le correspondían 6 traumatólogos y medio. En el momento actual, la clínica de la Asunción tiene 2 traumatólogos y medio para dar la atención. 2 traumatólogos y medio. Este es el último capítulo de una teleserie negra, que es la que se ha producido después de la contratación del convenio colectivo, del convenio realizado con la Clínica de la Asunción por la atención sanitaria de Tolosa. Otros capítulos los hemos presentado aquí en otras ocasiones, van desde ratios de personal bajísimos, les faltan 1/3 de personal, falta de inversión en dotaciones absolutamente necesarias para dar una calidad de atención como Dios manda, dicho por ellos, no por nosotros, falta de convenio durante 7 años, aquí hay unas compañeras que están muy contentas con el tema, trabajando médicos jubilados, trabajando médicos a ratitos, trabajando los médicos, cambiando continuamente, y después hay un tema que hemos insistido y que se nos ha dicho eso no es verdad, eso fue, no fue, y es el que están trabajando médicos que no tienen la titulación. Bueno, en este momento
los médicos que no tienen la titulación, los médicos generales adscritos al servicio, están volviendo a florecer, porque resulta que no tienen traumatólogos de los que son especialistas para poder atender y están trabajando como nunca. Un punto. Estamos hablando de que es un tema importante, un problema importante que tiene esta comarca, desde que se firmó el convenio con la Clínica de Asunción, pero visto el funcionamiento de esta gerencia y visto el panorama que se aproxima, o sea, en pocos años, 2 o 3 años, una parte importante de lo que ha sido la plantilla durante muchos años de esta Clínica de Asunción se va a jubilar. En 2 o 3 años se van a jubilar internistas, cirujanos, urólogos, cardiólogos, y en 2 o 3 años se va a producir este mismo problema porque nos vamos a encontrar que la Clínica de Asunción no está dispuesta a pagar lo que normalmente se considera como un sueldo digno para estos profesionales. ¿Y qué es lo que ocurre? Pues que en este momento, la falta actual de traumatólogos y la cultura de especialistas ya lo comentamos aquí en el anterior pleno y la comentamos en la posterior reunión que tuvimos. Ya vaticinamos eso, dijimos, ahí hay un problema y va a surgir visto lo que se estaba produciendo. Nosotros en la segunda reunión que hicimos, la última reunión que hicimos, en la que iba a venir la gerente de la OSI, porque la habíais convocado para aclarar una serie de dudas que había, y nosotros íbamos a aclarar las dudas que vosotros tuvieseis, que por cierto os las aclaramos documentalmente, y si alguien quiere conocer más, tenemos los documentos aquí, os dejaremos unas copias para que os aclaréis de cómo está el tema. Nuestros puntos quedaron bastante claros. Los puntos que tenían que aclarar los técnicos o los políticos quedaron sin aclarar, porque ya la última reunión la hicimos el 18 de septiembre, estamos a 28 de noviembre y aquí, y después de insistir en que a ver si se aclaran, a ver si dicen, a ver si esto, se siguen sin aclarar. En aquella misma reunión también os aconsejamos que sería muy interesante que pulsaseis la opinión del comité de empresa y de los trabajadores de la clínica, que no sé si habéis pulsado también, pero desde luego son 2 puntos absolutamente importantes. Uno, aclarar la cantidad de problemas que existen en esa clínica, la cantidad de problemas surgidos del convenio antiguo y del nuevo convenio, la cantidad de cosas no claras que hay y que no se nos ha aclarado y demás. Bueno, aquí podría haber, con este último problema que estamos teniendo, pero que comentamos que no va a ser el último, y si antes acertamos que iban a surgir problemas, vamos a volver a acertar, podríais tener la tentación de echar los balones afuera diciendo, no, este es un problema de que es que no hay profesionales, hay una falta de especialistas, está apareciendo en la prensa cada 2 por 3. Pero es que resulta que la falta de especialistas es real, es una parte del problema. Pero es que esta clínica de la Asunción tenía sus 6 traumatólogos y medio hace poquito. Y esta clínica ha ido perdiendo uno a uno por la especial forma de gerenciar que tienen esta clínica a sus trabajadores y la especial forma que tienen eso. O sea, no es que los trabajadores estos se hayan jubilado, ningún traumatólogo se ha jubilado. No es que hayan desaparecido, se hayan muerto o lo que sea, no, es que se han ido. Se han ido porque les han ofrecido unas condiciones laborales mejores que las que me están ofreciendo aquí. Y aquí cualquiera de vosotros, y yo desde luego también, si me ofrecen algo mejor, cojo y me marcho. Bueno. Y entonces vamos a las consecuencias. Las consecuencias de esta falta de especialistas. Las consecuencias de esta falta de especialistas lo comentábamos el día pasado, bueno, en la hoja que distribuimos el sábado. Las consecuencias es que hay unas listas de espera de consultas que no la podemos concretar, pero ya a principios de noviembre ya decían a la gente que pedía consulta. La agenda del año ya está completa, o sea, 2 meses, no tenemos la agenda del próximo año y ya os llamaremos con lo que sea. Eso en las consultas.
Pero es que últimamente, como esto se está cada vez empeorando más, y más que se empeorará, o sea, ya se están comentando de que incluso los volantes preferentes ya son listas de espera de 2 meses. Y bueno, ya ni hasta los enchufados están consiguiendo que les atiendan por ningún lado. O sea, el problema es importantísimo de atención en consultas, no digamos en cirugías, no digamos en cirugías, y la consecuencia a nivel de duraciones de baja. O sea, ahora viene un señor con un problema de una lumbalgia, una ciatalgia, una rodilla que esté mal, lo que sea, y ya te tienes que empezar a plantear de que, bueno, esto va a durar como mínimo 3 meses. Como mínimo 3 meses, porque es que no le va a atender el especialista en 3 meses, como mínimo. Atiende y las pruebas, esto se está convirtiendo en algo absolutamente inmantenible. Inmantenible. Bueno, hace más de 6 años, 7 ya estamos, me parece, funcionando. Hace más de 7 años que estamos intentando convencer, argumentar, dar nuestra opinión, intentar contrastar. Y entonces hoy no venimos a robar nada, hoy venimos a exigir. Hoy venimos a exigir, ¿qué es lo que venimos a exigir? Venimos a exigir equidad. Equidad que resulta que es uno de los principios fundamentales que el gobierno vasco dice que busca en la atención sanitaria. Equidad queremos. No queremos que se nos atienda mejor. Queremos que se nos atienda igual que al resto de la población de Euskal Herria. Igual. Entonces queremos equidad en la calidad de atención. Que resulta que 300 profesionales que viven o trabajan en Tolosaldea, resulta que dice que tenemos una calidad de atención que no se puede comparar con el resto de calidades de atención. Queremos una equidad en inversiones. En esta comarca, en los últimos 30 años, no se ha metido un duro en infraestructura hospitalaria, ni se ha metido un duro en arreglos de los hospitales. Queremos equidad en los ratios de personal. Le falta 1/3 de personal a esa clínica. Sería 1/3 de puestos nuevos de trabajo en esa clínica, si lo comparásemos con los hospitales comarcales públicos. Queremos equidad en infraestructuras. O sea, somos la única comarca, ¿verdad, Joaquín? Que te quedó claro con los papelitos que te enseñamos. La única comarca de más de 65.000 habitantes en Euskal Herria que no tiene un hospital comarcal público de gestión pública. Los únicos. Y nosotros decimos, ¿por qué demonios resulta que nosotros no tenemos esa clínica? No sé si hace poco se hicieron 2 ruedas de prensa. No, se hizo una rueda de prensa por parte de la jefa de Osakidetza, la señora Mújica, y después me parece que el señor Darpón hizo alguna respuesta en la Comisión de Sanidad o algo así, en la que se hablaba del hospital de Zumárraga, del hospital del Bidasoa, del hospital del Alto Deva, del hospital de Mendaro, del hospital de Donosti, de todos los hospitales y todos al día. No aparecía. Nosotros estamos misión. O sea, nosotros no contamos en ningún lado. Eso a mí me llama muchísimo la atención. Y me llama la atención y no puedo entender, porque resulta que una corporación que trabaja y se mueve tanto, y que mueve lo que tiene que mover y hace lo que tiene que hacer por conseguir dinero e infraestructuras en chonchonquillos, en masas corales, en ferias, que son temas importantes. Pero la sanidad de los tolosanos, entre otros vosotros y vuestras familias, de ahora y la posterior, desde mi punto de vista, por lo menos tan importante como los chonchonguillos, que me encantan, o sea, las masas corales, que me encantan, pero por lo menos tan importante como eso. Y yo no veo moveros, yo no os veo mover, y os veo estar tragando la imposición de este gobierno vasco que ha decidido que aquí vamos a tener un hospital comarcal privado, para que un señor se quede con 3 euros que quedan, 10 euros que llegan.
Bueno, un poquito. Voy a las preguntas. Y ahora de preguntar, pues, volvería al pleno que estuvimos la vez pasada y os volvemos a preguntar si vais a seguir manteniendo esa actitud de complicidad, de mirar para otro lado, de dejación de responsabilidades, de sometimiento de unas directrices injustas, que hasta ahora que nos está manteniendo con este problema. Si vais a seguir aceptando la imposición de una calidad de atención peor, porque hay unas directrices determinadas que aquí lo indican, si esta corporación tiene, desde nuestro punto de vista, esta corporación tiene una importante responsabilidad sobre la sanidad que vamos a recibir nosotros. Una importante. Porque, entre otras cosas, de esta corporación va a depender la atención sanitaria que van a recibir las personas que os han puesto ahí. Y nuestra pregunta es, ¿tenéis la conciencia tranquila de lo que estáis haciendo por conseguir eso? ¿Por conseguir esa mejor atención? Y en esta ocasión no os vamos a hacer ninguna mención al personaje histórico que os hicimos la vez pasada, pero sí os queremos mantener nuestra disposición a colaborar, que es lo que hemos estado haciendo en los últimos años, intentando colaborar, intentando razonar, intentando dar argumentos para que defendamos entre todos una sanidad que nos corresponde por derecho, porque pagamos igual que los demás y por justicia, porque tenemos que tener la misma calidad de atención que el resto de comarcas. Hoy estaba viendo en un artículo que sacaron hace poco, el señor Darpón vanagloriándose de que en Eibar se van a gastar 10 millones de euros en un hospital para subagudos. Ellos ya tienen un hospital agudo público de gestión pública, el de Mendaro. Ahora les ponen uno de subagudos, cuando nosotros no tenemos ni el de agudos. A ellos les ponen el de agudos, que ya lo tienen, más el de subagudos. 10 millones de euros. ¿Por qué a ellos sí y a nosotros no? Porque tendrán posiblemente unas corporaciones que están defendiendo mejor los intereses de su gente que nosotros. Porque si vamos a equidad, tiene que haber una equidad para todo el mundo. Dicen, hay que equidad. Pues queremos equidad, no queremos mejor. No queremos ese hospital de subagudos como el de Eibar, no. Nosotros queremos uno de agudos como los demás. Y queremos aparecer en las relaciones de las listas de espera del hospital de Donostia y del de Tolosa, para que aparezcan qué listas de espera tenemos a nivel de consultas, a nivel de actuaciones, a nivel de también. Y entonces veníamos aquí para esto y para convocaros. Vamos a hacer una rueda de prensa un poquito extraña en la que vamos a convocar a la gente, a los afectados, a la gente que venga a comentar esto, y os convocamos a toda la corporación a que acudáis a la asamblea esta para oír a ver qué es lo que tiene que decir. O igual es que resulta que aquí el problema somos los mensajeros, somos nosotros, topa. Igual es que nosotros nos estamos inventando el problema, igual estamos inventando. Igual resulta que es que con 2 traumatólogos y medio la clínica La Asunción puede solucionar esto, porque es que son unos profesionales de la leche bendita. Pues nos gustaría, el día pasado nos dijiste, Olatz, que a ti no me parece que por cierto ya te han empezado a mandar alguna queja y demás, que no te había llegado ni una queja, que a ti no te... Y seguro que comentando con tus amistades, con tus vecinos y con tus familiares, nadie te ha dicho qué es lo que está pasando en esa clínica de la salud, qué es lo que está pasando en traumatología, para por lo menos llamar, decir, oiga, señores nuestros, ¿nos quieren decir qué demonio está pasando aquí? ¿Cómo piensan solucionar? ¿A qué vamos a esperar? ¿El próximo problema cuál va a ser? Por cierto, el próximo problema me parece que igual estas chicas lo pueden comentar. Me parece que entran en huelga la clínica de la Asunción. O sea, es que vamos uno detrás de otro. Es que esto no para. O sea, esta clínica de la Asunción es un problema con patas no, con ambulancias. Ese es un verdadero problema.
Eso hay que solucionarlo de una vez y la única forma de solucionar eso es publificando la clínica de resolución. Bueno, bien. Fin. Bueno, aquí Bai, Artur. Sí, no sé, por alusión más que nada, yo sí quería, como trabajadora de la clínica, decir que venía aquí porque ya sabía Javier Arana que venía y bueno, solo quería deciros al ayuntamiento que el personal que trabaja lo hace con el mayor pundonor que tenemos. Damos todo. Llevamos arrastrando muchos problemas desde hace bastantes años. Y llega un momento que los problemas pues cada vez pues salen. Esto es como la casa vieja que no se hace nada más que un rebozado y acaba goteando. Quiero transmitiros, no voy a soslayar, en algunas cosas coincidimos y en otras cosas no coincidimos tanto, pero sí deciros que efectivamente más de 325 trabajadores estamos muy preocupados por la situación de la clínica, por la sanidad, que nuestros problemas se hacen más grandes cuando ves que verdaderamente somos invisibles. O sea, la sanidad parece que Tolosaldea, que es una de las comarcas sanitarias, una parte sanitaria, no existe, pero es que claro, si no existe la Tolosaldea, los trabajadores que trabajamos para la sanidad de Tolosaldea tampoco existimos. Y encima de estar magullados y maltratados, encima pisoteados. Y nadie se rasga las vestiduras de que no existamos, de que el trabajo nuestro no se vea. No se ve ni para sindicatos, para colegiados, para enfermería, para médicos, no se ve para Osakidetza, no se ve para el gobierno vasco. Y pues a nuestro jefe sí se le ve, claro que se le ve, porque es el que recibe el dinero y es el que lo administra y el que lo gerencia. Y hombre, preocupado porque vemos que a pesar de nuestro trabajo va de capa caída. Y no queremos acabar más de 325 trabajadores como el Ramón Vizcaíno, ni como la Clínica del Pilar, que es lo que este hombre originó en su momento. Y como no queremos acabar así, nos gustaría poner solución. Nosotros vamos a pelear, de hecho ya sabes, Javier Arana, que estamos con unas movilizaciones, siempre, todos los años nos toca movilizarnos por algo, todos los años pasamos algo, pero esta vez nuestra preocupación va más allá, porque tampoco nos dan explicaciones a nosotros qué van a hacer. Y desde luego un hospital sin facultativos no es nada. Sin trabajadores tampoco lo es, pero sin facultativos tampoco. Y este hospital comarcal que ha salido, que Darpón, el señor Darpón, el señor John Echeverría, nos tiene puesto que formamos parte de la OSI de Tolosaldea, pero que ha sido siempre una parte especial, y esto es un experimento, pero yo creo que el experimento hace aguas por todas partes. Y antes de que tengamos que ir a sufrirlo en peores condiciones, pues creo que es hora de que también los ayuntamientos, y en este caso el ayuntamiento más cercano que sois vosotros, pues os preocupéis un poquito y veáis qué es lo que se puede hacer entre todos. Nada más, Gracias por escuchar. Bai, bueno, erderaz erantzungo izuet, Bixer, ez, baina... Bai, ez, nik ere ariketa pixka bat iteko, Es verdad, Javi, bueno, hemos tenido diferentes reuniones con el movimiento de Topa esta legislatura y antes también, incluso antes también, ¿no? Desde que empezasteis a andar, pues habéis tenido contactos con este ayuntamiento en diferentes momentos, ¿no? La última reunión, y la hicimos el 18 de septiembre, repasamos todos los temas que había, que ya no son nuevos para nosotros. Nos comprometimos a hacer un acta de esa reunión y mandar al Departamento de Sanidad del Gobierno vasco, que es lo que hemos hecho. Te quiero decir que la competencia, como bien sabéis, no es del Ayuntamiento de Tolosa, de las cuestiones que estáis reivindicando en la clínica,
y lo que sí podemos hacer es correa de transmisión, eso es a lo que nos comprometimos y eso es lo que hicimos. De todas maneras, Javi, el tema del problema que iba a surgir con el traumatólogos lo comentaste en la reunión y es verdad que ya es público, que no es un tema exclusivamente de Tolosa, sino que es más general. También he llamado a la Consejería de Sanidad preocupándome por ese tema. También es verdad que me han contestado que están trabajando el tema, pero no me han dado una respuesta concreta de solución, ni para Tolosa ni para ningún sitio. Lo único que me han dicho es que están trabajando el tema. El tema de las listas de espera también me ha llegado, por lo cual he llamado a la gerencia del hospital para saber cuáles son las listas de espera y qué se puede hacer, y estoy pendiente también de que me contestes, con lo cual tampoco os puedo dar una contestación porque no me lo han contestado todavía a mí. Es verdad que ha llegado con el tema de traumatología una queja de una ciudadana de Tolosa, que es un caso muy especial que no lo voy a comentar ahora aquí en público, pero que bueno, que ya nos hemos preocupado de esa queja también. Pero también sí he recibido, vivo en la calle y también he recibido efectivamente pues comentarios de personas, familiares y amigos que me han dicho que bueno, que les han dado hora pues para un mes o para tal, ¿no? Entonces, el problema o el caso que se está viviendo está ahí. Pero la clínica de Tolosa nunca ha sido, como bien sabéis, siempre ha sido una clínica privada, y el Departamento de Sanidad del Gobierno Vasco ofrece un servicio público a la comarca de Tolosaldea a través de la concertación de la clínica. Y allí las diferencias que vosotros transmitís entre un hospital público de gestión pública y el hospital privado de Tolosa concertado por el Departamento de Sanidad y que ofrece un servicio público. Concertado en un 95%. Sí. Las diferencias es la que las hemos transmitido. Lo que sí pide el Ayuntamiento de Tolosa, y en eso sí que no hemos dado nunca un paso para atrás, es que la comarca de Tolosaldea tiene que tener una oferta sanitaria de la misma calidad que las demás comarcas. Ahí sabes que las encuestas de valoración son buenas, que hay otras cosas que en esas encuestas que no se valoran y que vosotros como movimiento también os ponéis encima de la mesa, que te las hemos trasladado y ahí estamos, ¿no? Con los trabajadores nosotros podemos hablar, pero es que tampoco tenemos competencia. Yo no quiero que penséis que es que porque hablar con nosotros va a cambiar vuestra situación. Competencias este ayuntamiento no tiene. Se puede hablar, se puede comentar, pero más allá de eso tampoco nosotros tenemos la maniobrabilidad de hacer mucho más que de correa de transmisión, que es lo que estamos haciendo hasta ahora con todas las reuniones que estamos teniendo con el TOPA. A mí personalmente vengo allá, me dijo que el gerente era el doctor Montoya y era el que tenía que solventarnos nuestros problemas. Pero claro, el que da el dinero no es el doctor Montoya, el que da el dinero para nosotros era el Departamento del Gobierno Vasco. En su momento Bengoa y en su momento mejor. Y son los que sí son responsables directos, y es a ellos a los que hay que pedirles. Pero claro, solamente los trabajadores, pues llevamos 10 años. Desde el 10 años no, miento, desde el 2010, con unas movilizaciones periódicas cada X tiempo. Nosotros también nos cansamos y tenemos nuestro trabajo. No se puede interrumpir un trabajo para estar pegando carteles ni para venir al ayuntamiento, que ya nos hemos visto. O sea, esas cosas también agotan y no es el plato de gusto, no es plato de gusto, ni vernos en la calle, ni vernos en los periódicos, ni vernos en nada. Pero acabas un poco quemada, porque al final, pues bueno. Esas consideraciones que se han hecho se han mandado desde este ayuntamiento por escrito al Departamento de Sanidad del Gobierno Vasco. Que lo sepáis. Respecto a la competencia de sanidad, que no os corresponde la competencia de sanidad, pero sin ninguna duda al alcalde de Eibar tampoco le compete la competencia de sanidad. Y en cambio, con las presiones que realizó, sí que consiguió que se hiciese un hospital de subagudos que no había en ningún sitio. No les correspondía, pero una cosa es decir, oiga, que es que mire, que no, qué malos están ustedes. O sea, pues, yo creo que hay que defender las cosas, pues como cuando defendéis lo que os comentaba antes, los chonchonguillos. Los chonchonguillos no creo que sea competencia de nadie.
pero resulta que sí que se pueden conseguir unos dineros y unas subvenciones para organizar un museo de chonchombillos y un esto de chonchombillos, y me imagino que no será tampoco competencia del ayuntamiento en concreto el tema de esto. Respecto, estáis exigiendo la misma calidad. ¿Te parece que con dos traumatólogos y medio se puede dar la misma calidad que con los 6,5 que en teoría nos corresponde? Eso no es misma calidad. No, señor mío, pónganos usted 6 traumatólogos y medio que son los que nos corresponden. Pero 6 traumatólogos con especialidad de traumatología. No traumatólogos médicos generales adscritos a servicio, no traumatólogos jubilados, no traumatólogos para salir del paso, no traumatólogos para bajar listas, que eran las razones por las que se utilizaron a los jubilados y a los médicos generales adscritos a servicio, para rebajar las listas, porque lo que importa es que las listas no llamemos mucho la atención. Después la atención que demos, da lo mismo. El tema es que había jubilados de 70 y tantos años atendiendo las consultas de cirugía. Y había. Entonces, y había cardiólogos pues, de 3/4 de lo mismo. Si quieres oír más quejas de la calle y tranquilamente para pulsar un poquito cuál es el ambiente del tema traumatología, la atención que se está dando y la calidad que se está dando en este momento en la Clínica de la Asunción, en concreto en traumatología, pues eso, os invitamos expresamente, además lo vamos a poner en los letreros, invitados el Ayuntamiento, la señora alcaldesa y la Corporación Municipal a esto para que os oigan vuestras quejas. Las encuestas de evaluación, lo hemos hablado ya tantas veces que ya... O sea, encuestas y las quejas y las denuncias y todo lo que se ha habido, eso no, una encuesta de evaluación realizada a 200 personas. Bueno. Yo creo que es un momento importante, yo pienso que es un problema importante y yo creo que el Ayuntamiento y la Corporación se tiene que mojar y tiene que presionar para conseguir lo mismo que tiene el resto. Equidad. Si no tenemos nada más que pedir, es lo que hemos dicho siempre a todas las corporaciones que hay en este Ayuntamiento desde que nos estamos mojando, desde que nos estamos moviendo. 7 años llevamos diciendo, lo que hay que pedir es equidad, lo mismo que el resto. ¿Por qué resulta que aquí no se invierte en 30 años en infraestructura sanitaria? ¿Por qué resulta que nosotros tenemos unas condiciones distintas? ¿Por qué demonios tenemos? O sea, es para ver cuando presentan los datos, aparecen todas las OSIs y aparece al final, allí en la parte de abajo, separada del resto, aparece Tolosaldea. Digo, nosotros, pero seremos la oveja, ¿qué demonios somos? ¿No sabes que la valoración de la OSI de Tolosaldea es muy buena? La evaluación de la OSI Tolosaldea está hecha como te quiero decir yo cómo está hecha la evaluación de la OSI Tolosaldea. O sea, ¿cómo va a dar una calidad de similar? No lo que decimos nosotros, lo dicen 300 profesionales. Joder, espera. Bueno, pues eso es lo que tenemos. Entonces os agradeceríamos que aparecieseis Es el sábado a las 12 en la Casa de Cultura. Vale. Uraldetik babes osoa Asuncióneko langileei esan duzun bezala, konpetentziak ez dauka udal honek, baina bai dauka konpetentzia langileek ez bakarrik Asuncióneko bakarrik, baizik eta Tolosaldea, Bus eta beste enpresa batzuk arazotan dabiltzenak pankartak eta beraien aldarrikapenak egiteko pankartak eta gartzen dituzte. Eta hor bai, Tolosako udalak badula, ezkentzeko arrazoiek izatea. Nahiz eta kompetentziak ez eduki, pankartak, aldarrikapenak, beraien aldarrikapenak adierazten dituzten pankarta horiek ezkentzea. Eskerrik asko.